udaletxeak proposatu zigun pizkate forma ematea bai erakusketa egiterakoan eta baita gero ondoren liburuan jasotzea erakusketaren edukia. Julenen 100 urte ospatzen ziala edo betetzen zitula eta pizkate borobiltzeko 675. urteurrenarekin Elgoibarkoarekin. Eta udaletxearen proposamen horrekin izan deuna da saiatu 100 argazki pizkate kopuruaren simboloarekin jokatuz eta Julenen urtebetetzearekin saiatu 100 irudi horietan jasotzea alde batetik Julenen marrazkirik emblematikoenak, baina baita ere jende gehienak ezagutzen ez dituen dibujo batzuk ere bai, adibidez animalienak edo karikaturak eta bar. Eta hori izan da gure animoa, oso zaila izan da, zetik Julenek oso produzio handia dauka eta artistikoki eta bestela ere oso interes handiko lana da. Eta asko kostatu zaigu 100 irudi horiek aukeratzea, baina nik uste dut oso gustura gaude eta eskertu behar dugu Juleni berak eukiduan jarrera, beti bezala oso eskuzabala izan da gurekin, eta nola ez, udaletxearen proposamen hau oso gustokoa iruditu zaigu bai. Hitzaurrean neuk idatzi dut eta biografiari dagokionez bere Julenen 2 semeen kolaborazioarekin idatzi gendun ere biografia. Tarikoan nahi izan nun modu personalean eskertu Julenek egindako lana. Oso harreman personale izan dut, azkenengo 30 edo 35 urte askotan ikusi gara, bai deitu, bai elkarri deitu, ero bestela bizitara ere joaten nintzen etxera. Eta harreman estua izan dugu. Eta 2 liburutan ere bere marrazkien kolaborazioa bat. Bere marrazkiekin egindako liburua, Elgoibar iragana eta oraina, aierioi. Eta aurreko liburu bat, 1996an egin nuena, Elgoibar ondare historiko artistikoa. Eta Julenek harritu inau beti arlo batean, eta da, ze memoria historiko duen, ze nola hor gordeta dituen desagertutako hainbat etxe, eta adibide bezala Hormaetxea palazioa, eredurik izan gabe, berak buruan zuena nola gauzatu zuen marrazki batean. Eta beste gauza bat eta liburuan ere, biografian ero atarikoan esaten dudana da, bere balioak. Eta balioiek gauzatu indituela eta deretzat eta askorentzat eredu bat izan dela. Marrazkiak barreiatuta dauzka 7.000 baino gehiago egin zituen, baina beti doan, beti inolako zerarik gabe, ezer bilatu gabe, eta hori ere hor dago, eta horregatik eta gauza horiengatik asko maite izan dugu Julen. Oso maitatua da, oso apreziatua da Elgoibarren eta Ibarren ere bai.